grabazio eguna iritsi baino lehen, tresneria guzti guztia modurik egokienean izatea komeni da. Ez baitago gauza etxipen gorik, grabatzen hasi eta mikrofonoa estabilela tabilela oartzea, edo objektiboa zikina dagoela ikustea baino. Gainera, etxipen horri, alferri galdutako denbora eta lankideen aserrea gehitu behar zaizkio. Horregatik, une esatxegin horiek saiesteko, dena aurre ikusita izatea komeni da. Nola ordea? Ba, jarraian zehaztuko ditugun egin beharrak arretaz jarraituz. Objektiboaren lenteak oso erraz hartzen du hautsa. Hori ekiditeko, grabatu beharrez dugunean, estali egingo dugu. Eguzki beroak eta euriak bideokamera matxura dezaketenez, komeni da, euritako bat edo eun babesle bat eskura izatea beti. Bideokamera sorbaldan jarrita grabatzen dugunean, denborak aurrera egin ahala, gero eta pisutsuagoa irudituko zaigu. Eta ez dugu aztu behar, bideokamera tresna auskorra dela oso. Beraz, grabatu beharrik ez dugunean, bere maletan gordeko dugu, antxe egongo baita babestuen tripodearen burua ere mekanismo auskorra da oso. Loturak ez dira gehiegi sakatu behar, haren torloiuen ariek eman egiten baitute erabileraren poderioz, eta gutxien espero dugunean tripoderik gabe geldi gaitezke. Beraz, sendo lotu, baina ez ezin askatzeko moduan. Grabazioetan hainbestetan askatzen eta biltzen diren kableak ere zaindu beharra dago, bestela ondatu egiten dira. Horretarako, aski da kablea biltzerakoan ahalik eta biribil zabalenak egitea. Beti ere, gordelekuaren tamainaren arabera. Eta azkenean, korapilo nasai batez biribil guztiak elkarri lotzea. Inoiz egin beharreztuguna zera da, kablea tolestu. Horrek behartu egiten baitu barruko aria eta bein eta berriro tolesten badugu, aria hautsi egin daiteke. Bateriei kasurik ezpadiegu egiten, grabazioaren erdian deskarga daitezke. Eta hori gertatzen bazaigu, akabo egun horretako lana, zeren bateriek egun oso bat behar izaten baitute kargatzeko. Lan horiek guztiak aspergarriak iruditzen bazaizkizue ere, behin mekanika hartutakoan ohartu gabe egingo dituzue grabatzeko tresnak prestatu behar dituzuen bakoitzean. Horrela eginez gero, tresna guztiak egoerarik aproposenean izango dituzue beti eta grabazioaz disfrutatu ahal izango duzue. Ez izan zalantzarik.